Bai, askotan tokatzen jaku jentiari azaltzia, bajan saozenian, ez daola etxian gelditzu inbiarrik atxilotuta. E, Kaso gehienetan anekdota hutsak izaten dira. Pasatzen da persona bat gurekin tratamentuan da, esate baterako kaletik, pasiboan, eta lagunak edo ezagunak topatzen da. Ondo zauz eta segi biharrera eta bueno, brometako komentarizuak dira, baina horren azpixan mezua argisa da. Alper bat zara ez zoia zelako lanerako. Asmatzen zabiz. Bueno, eta esan dako moduan, kaso gehienetan ez daka horrek baina importantzia izarri. Baina, persona batzui asko afektatzen detza horrek. Asko afektatzen detza jentiak pentsatzia alper batzu dirala, edo antzerkisa etxen abizela. Hain da eze, momentu batzutan, tratamenturako oztopo bihurtzen da. Eta eurak ez dira konturatzen bihar bada, alakuei kasorik etxakola egin bihar. Erantzuna erreza da. Olako persona bat, olako impertinente bat, topatzen dozunean kaletik, nahikua da esatiakin medikuak edo fisioterapeutak aginduta nabilni oinez ibiltzen, pasiatzen, kirola eitzen. Eta horrekin amaitzen da. Kaleko komentarizuak ez dake ezelako balixorik. Mila bidar esaten dugu, azken urtietan gero eta gehiago, gaixotasunak lehenao sendatzen dirala aktibidadian mantentzen bazara, ibili etxen bazara, kirol pixka deitzen badozu, lehenao sendatzen zara, etxian geldirik egon da baino. Eta beraz, asko azpimarrau, inbiar dan gauza bat dau. Ze paziente batzutan, horixe, horre pazientiak, ez dira etxetik urtetzen, geldi oten dira, jentiak zer esango daben bildurrez. Eta honek, bere osatzeko prozesua atzeratu etxen dau. Eta, beraz, konturatu zaitxie. Bajan zaoz, baina ez atxilotuta. Gogoratu.